Kaixo Alabazanzaleok, zer moduz, gaur berriz ere mende aldaketaren atarian utzi genuen bidaiarekin jarraituko dugu. Baina oraingoan ikastetxetako ateak zabalduko ditugu. Izan ere, jaso genuenari esker gara gaur egun garena. Eseri lasai, gaurko saioan, iraganeko esperientziak gogoratuko ditugu eta. Lehenengo egitekoa, aurra eskolan ustea, eta gurasoak gustura. Bai, egia esan, eskola, familia askorentzat nolabaiteko atseden ere bada. Hori gabe, gauzak desente komplikatzen dira eta. Bai, onduen ikastolan dare. Lehenengo momentuen, bai, ze azkenien normalien egon guztia ikastolan pasatzen da, eta atzaldetan erakin joan bihu, orduen, Nik uste guraso askontza bai izen leikela, ez niretzat ez, ni etxien agolako neurakin, eszedentzia eskatuta nago eta horri eskerrak eurakin nago, baina suposatzen dut hori familia askotan izango dela arazo ondisa. Gure kasuan bintzat ez, bera anderenua da eta orduan moldatzeka berakin, baina seguro familia askotan arazoak itzen dauz, azkenian bisa lanian beti zaila da umiak zaindu eta lanian egon da bisa konpagina, osea. Eskerrak gaitxitxa mama dauzko nahi, ze bestela ez ginuk ez lanera jungo eta ez ezebez. Aiton Amonak belaunaldiz belaunaldi errepikatzen den zaintzaren ardatz nagusi bat. Eta haien zaintza eta maitasuna eskertzeko ikasleek jaialdi berezi bat antolatzen zuten. Adibidez, Olarte ikastolan. Eta Aiton Amonei eskertza erakusteko beste modu bat, euren etxera bizitan joatea izan ohi da. Iturbide egoitzan eskertu izan dituzte beti horrelako bizitak. Eskertza polita zalantzabarik Aiton Amonei egindakoa. Baina beste funtsezko pieza bat gurasoen bizimodua errazten duena eskoletako jangela zerbitzua da. Eta Elgetan 2002an martxan jarri zuten zerbitzu hori. Eta aurrak ere pozik, oso pozik. Etxean baino hobeto aizue. Aurten jarri dute abian Elgetako herri ikastetxean jantokia. Irailaren 30ean ireki zuten. Auzolagunetik ekartzen dute janaria, dena ongi prestatuta. Eguerdiko 12etan goizeko eskolak bukatu egiten zaizki aurrei, eta ondorioz, eguerditik arratsalderako ordubiak arte bazkaltzeko ordua dute. Badira jantokian egunero bazkaltzen dutenak, baina badira noizean behin azaltzen direnak ere. Egunerokoak 28 dira, eta badira batzupe bai noizbehinka etortzen direnak. Elgetako guraso elkarteko 3 kide ere laguntzen aritzen dira, auzolagunen kontratupean. Eta ez dute lanik falta izaten, batzuei plateraren aurrean daudela, inork emanezean ahaztu egiten zaie jan egin behar dutela eta. Elgetako herri ikastetxeko haur batzuek oso gustuko dute jantokiko janaria. Beste batzuek ordea nahiago izaten dute etxekoa. Etxeko bazkaria ala zein da hobea? Berdina biagosak egoten dira. Hau, hemen gozoa. Zergatik? Ez que hemen hobetu moten da bez, txan baino. Por ahí, ez dakit, netzat bai. Netzat bai. Eta etxekoa ala hemengoa hobia? Hemengoa hobia. Neri etxekoa, porque etxean nire uste sobet ematen debe. Hemen baino beto?
Ba bai, netza bai. Eskolara joatea ez da gaur egungo aitonamonek ezagutu zuten eskola. Ez horixe. Liburuak eta arkatzak alde batera utzita ere gauza ugari ikasteko modua dago. Txikienei herri inguruak eta auzoak ezagutzera emateko helburuarekin, urtero antolatzen ditu Aramaioko San Martin eskolak gisa honetako irteerak. Oraingoan Bajonera eta Azkoara. Bertan bizi diren umeek auzoaren gaineko azalpenak eman dizkiete gelakidei. Ahozkotasunarekin bebai murgiltzen garen ez, eta horreri ematen digun ez garrantzia, eurak ipintzen duguz protagonista bezala, bentze, zerbait kontatzeko, non bizi diran, edo ze animal ikusiko dugun, euren mundua gehien bada animalien munduare bai, eta gero zer dauden, adibide bezala, kolumpioa, frontoia, eta... Traktore gainean ibili dira, eta zezenak aurrez aurre izan dituzte. Zezenak da. Zezenak eta nolakoak dira zezenak? Unbiak, Eta buru gainean zer daukate? Amak, unbizek. 2 eta 5 urte bitarteko 50 bat aurrek esku hartu dute gaurko txangoan. Zenbaitentzat leku berriak ezagutzea suposatu du irteerak. Beste batzuentzat berriz oroitzapenak berritzea. Igual gelan aurre ezagupenak atalatzen ditugu, eta nortzuk egon zarete, eta batzu badaude zalantzanen, eni egon oten naiz, gero beste batzu sarritan etorten direnak, bebai, baina gero etorrita gogoratzen dira, ni hemen egon danago, eta... Eguzkiaren epeltasunean izan ez bada ere, bikain pasa dute eguna. Aramaioko haurrak primeran, eta hauek beste hauek ere, klasean baino hobeto seguru. Hori bai, izerdi pixka bat botata ere bai. Baiarako ikasleen eta irakasleen arteko harremana sendotzeko irteera Urkiolara egin zuten. Liburuak eta bolalumak alde batera utzi zituzten atzo Oñatiko Txantxiku, Bergarako Arantzadi, Arizmendi eta Elgoibarko ikastoletako ikasleek. Txanda alerosoak eta mendiko botak soinean, goizeko 10etan hasi zuten atzoko lan jarduna. Oñatiko eta Elgoibarko ikasleak Aramaioko Gantza auzotik atera ziren, eta handik Polpol mendirako bideari ekin zioten. Arantzadi eta Arizmendiko ikasleek berriz, Oletatik hasi zuten Polpolerako bidea. Eguerdi ingururako Polpolen ziren 4 ikastoletako ikasle eta irakasleak. Han 10etakoa egin ondoren, apur batean deskantsuan egon ziren, ondoren berriro Polpoletik Urkiolarako bideari ekiteko. Urkiolako zelaietan bazkaldu eta gero, Modesto Ordoki Arantzako musikariarekin dantza saioa egin zuten animosoenek. Gainerakoek nahiago izan zuten zuhaitz azpian eserita lasai egon. 23 irakasle eta ia 400 ikasle batu ziren atzo. Helburua, ikasle eta irakasleen artean harreman berriak egitea. Baiarako ikastolen artean talde bat sortu dugu ikasle eta irakasleen artean gure harremanak sendotzeko, eta hor barruan kokatzen da gaurko ekintza. Oso ondo. Zer egin dozu ba? Mendien ibili eta gozia ekuierete ibili. Eta dantzan ikusi zaitxugu gelditxu Mari? Bai. Oso, primeran. Oso politxe izan da dana. Baina asko kantzauga, aldapa batzu zeren, baina ondo. Baina lagunak eta itzen dituzu, orduan, ondo. Orduan mendibilaldixa nahiko luzia izan da. Oso luzia, eta oso nekagarri xai, ama. Baina beru izan da. Ezin ginuan gehiago handereño hau goruzko bultzaka ondo, baina ondo. Barra asko inditzugu. Ja, hori bai. Eta lagun berrixak eta dena, eta ondo. Ni gainera ezagutzen dituan beste batzu, baina ondo, oso ondo. Oso ondo, oinarte bentzat ondo. Hemen gaitzelako dantzanta, eta gero kanpoko lagunak eta esaltu dulako, eta oso ondo. Badakit gainera zu oso trebia zarela abesten, gaur etzara mikrofono aurrian jarri eta zerbait abestu, ez duzu zerbait abestu? Ez, gaur ez. Orain arteko esperientzia ikusita, badirudi kurtsoa amaitu baino lehen ere beste ekintzaren bat antolatuko dutela, 4 ikastoletako ordezkariek. Hauxe Antzuolako eskola txikia.
6. mailara bitarteko aurrek elkarrekin proiektuka egiten dute lan. Debagoienean dagoen eskola txiki bakarra, eta hain zuzen, eskola txikiek elkarren arteko harremanak sendotzeko ekimenak egin izan dira. Adibidez, maskota trukaketa. Goizean goiz heldu dira Angiozarrera Ereñozeko eskola txikiko aurrak maskotak eurekin zekartzatela. Maskotan elkartruka baina proiektu zabalago baten zati da, ikasleen artean harremanak sortze helburu duena. Helburu nagusiena da umeak erlazionatzea interneten bidez. Umeak gero jarraipen bat egiten du bere pelutxa bezen moduz dagoen eta hori jakiteko interneten bidez idatzi behar dute kartak bestei. Eta bestia guri ere bai bidalduko digute. Baina, bide batez guk ere aprobetxatzen dugu hemen elkartzeko danak eta egun pasa egiteko, bi eskolak junto. Bi eskoletako ikasle gainera ez dute inongo arazorik izaten elkarrekin jolastu eta lagunak egiteko. Egunean zehar hainbat ekintza prestatzen dituzte horretarako. Bai, beti umeak etxetik ertetzen pozgarri ez da beraien zat. Eta gaur adibidez, beste eskola batean egotia ere bai politagoa. Haiek antxerako dielako eta funtzionatzen ere bai antxerako funtzionatzen dira eta oso ondo konpontzen dira batzu besteekin. Naiz eta ezagutu ez? Maiatzean Angiozarko aurrak izango dira eroinizura joango direnak maskotak eramatera. Honetaz gain badira beste hainbat ekimen eskola txiki ezberdinek batera egiten dituztenak, besteak beste antzerki eguna edota gurasoek antolatzen duten eskola txikien eguna. Urteak dira eskoletan Agenda 21 proiektuarekin bat egiten dutela, jasangarritasunerako hezkuntza bultzatzeko helburuarekin. Eskoriatzako eskolako aurrak urte hartan berriz ere udaletxera joan ziren, baina urte hartan eskaera zehatz batekin. Herriko zinegotziei eta alkateari aurrekoetan adostutako eta aurrera eraman ez dituzten gauzak gogoraraztea. Nik eskatu dutzi ez botatzeko gauzak garbitzeko eta gehiago. Gu beste urtetan eskatutakoa betetzia ze gauza batzuk ez ditu bete. Eskoitzako farola berrixak, farola zaharrak aldatzia. Erreka txokunero garbiziaro. Jasangarritasuna eta ingurumena beti landu izan da ikastetxeetan eta aitzakia ona izan ohi da eskolatzean utzi eta naturarekin bat egiteko. Oraingo honetan ere matematika eta halakoak alde batera utzi eta zuhaitz landaketa egitea tokatu zitzaien Aramaioko San Martin eskolako aurrei. Lehenengo eskogia ondo lekua, tarte bat arbolaik ez dauena, eta garbitu gainetik beharrak eta zikinkeixak. Azalpenak Jonek emundotzu eta Jonek azaldutako moduen landatu dozue? Bai. Zela landatu dozue? Zuluain? Zuluain, gero sartu hau arbola, eta gero lurra gainera bota. Gero etorriko zare, urtian zier ona, arbolia zela doien zela azten dan ikustera? Bai, bezez ondo baietz. Serio jartzen ere badakigu alabasan saioan. Serio egia kaso? Eskolara bueltatu gara. Bueno, hobez. Izan ere, honen azalantzabarik elurragatik eskolak bertan bera geratzen zirenekoak dira. Irakasleak ezin ailegatu geratzen zireneko garaiak. Aspaldiko kontuak, ezta? Nibiltzeratzi neuan eta holako gauzetan. Aizkorrira. Horre baino. Haurik izten dut. Ez egin ongo ziren ja edurra iteko ez, bilin bat eskisak atara. Ozen gara, ja bai.
Babai, elur dezente egin izan du Debagoienean, aspaldi honetan ez ordea. Eskolara bueltatzeko ordu ere bada. Ikastetxeko jolastokian geratuko gara. Zenbat aurrek aprobetxatu dute eskolako jolastokia kantarikoa abestia entzaiatzeko. 2007an jarri zuen martxan kantari Goiena komunikazio zerbitzuak. Debagoieneko ikastetxeekin elkarlanean bultzatzeko proiektua. 2 urtetik behin, bataz beste, 600 haur inguru kantuan eta dantzan. Guazen ba, kantari nabestixakin! Etorri aurrera danoen erekin batera, venga! Eta danok abestu, 4, 3, 2, 1... Aurrera! Ikastetxera bueltatzeko ordua da. Baina gela barrura sartu beharrean, egin dezagun Debagoieneko ikastetxe batzuetatik osteratxoa. Txalaparta doinuek eta eskaladak matematikaren eta historiaren leku hartu dute gaur Bergarako Aranzadi ikastolan. Atzo hasi eta bihar arratsaldera arte kultura astea egiten ari dira eta ekintza ugari antolatu dituzte. Aranzadi ikastolako ikasle eta irakasle gehienak ari dira kultura astean parte hartzen. Naiz eta aurrekontu murritza izan, askotariko ekintzak burutzen ari dira. Goizeko lehen orduan eskolak izan dituzte atzo eta gaur, eta 11etan hasi dira ekintzekin. 6 ikastaro ezberdin egin dituzte. Txalapartarena, eskaladarena, sukaldaritzarena, informatikarena, eskulanena eta etxeko lanena. Sukaldean ikasle desente aurkitu ditugu eta jateko ederrak prestatu dituzte gainera. Fin ikusten zaituzte, etxien behitzen dozu olakoak? Ez, olakoik ez. Amak ikusten bar zaituzte dintzat, gaurtik aurrera inen bider, Inen biako da. Zer da zuentzat errexena sukaldien edo saiena? Saiena, dana. Saiena dana, porque nik etxean ez dut ditzen ez bez, nik ez dakit. Itxura erra doki dintzat, etxean itxe dituzue, hemen ikesi duzue itzen, eta zei da zuentako errexena eta saiena. Hombre, nik etxearen nik itxen itxuan, baina, hombre, hemen egizia perfekziona bindut. Eta, errexena itxeko tartia itxu gara errexagoa. Etxeko lanen ikastarora ere urreratu gara. Etxeko lanak egiten ari ziren ikasle desente. Irakasleak esan da plantxan harrapatu ditugu. Ez dakit hor, pizkatxoa komentatzen ibili gara erropak nola garbitu, ze etiketak eta pizkaba begiratu eta zer eskatzen da ben, zela garbitu, zela plantxau, hori da bat egin behar da bela, plantxiak dakarren zela da botoi motak eta gero erropa dakarren etiketia. Eta ze da errexena eta ze da saiena? Errexena ez ebe itxia, eta saiena plantzatzia saila zen. Pixka saila bai da plantzatzi. Bergarako Aranzadi ikastolan kulturaste bete antolatu dutela ez da zalantzarik. Nahiko olimpiada desberdinak dira Kurtzebarri eskolakoak. Hemen, 100 metro luzeko lasterketak edo pertika jauziak egin beharrean, artobilketak, eskupilota partidak, patinete lasterketak edo doke probak egiten dira.
Hain justu, 4 proba horiek osatzen dute Kurtzebarri eskolako 3. olinpiada jaialdia. Gaur, goiz zikloko neskamutilak aritu dira norgehiagokan. Eta benetan, egun garrantzitsua izan da talde desberdinentzat. Eta berdea eta urdina, ze modu zoiaz berdiak olinpiada honetan? Ondo. Zenbat irabazi duzu, konta bapurtxo bat? Pelotan irabazi eta harto bilketan galdu. Eta zuek urdinak zer modu zoiezi oin arte? Bastante ondo. Irabazi ero galdu? Harto bilketan bigarrena. Eta pelotan, ez dakit ondikan. Aupadak, urduritasunak eta konpetentzia ez dira falta izan 4 koloreen artean. Ikasleek beren taldea animatzen ondo baino hobeto urratu dituzte gaur goizean estarriak. Izan ere, guztiek irrikabizi zitxeroten dute olinpiadaren eguna, asteazkena. Irakasleen esanetan, goizean goizetik urduritasuna nabaria da parte hartzaileen artean. Kurtzebarriko olinpiadak orain 3 urte hasi ziren, eta hasieratik helburua garbia izan dute. Bueno, aipatu dudan moduan, proiektu horren barruan, gure asmoa zen nolabait kanpoko espazio hontan, umeak elkarrekin gehiago jolastean, neskamutilak gehiago ibiltzea elkarrekin, eta hori izango litzeke hauen helburua. Honekin batera euskal jokuak ere ikastea, hartobilketan, eskupelotan, bai neskak eta bai mutilak. Eta horixe da helburua. Txantxiku ikastolaren eguna 2001 izenburupean hainbat ekintza antolatu dituzte arduradunek gaur eta biharko. Arratsaldean jaialdi egin dute Txantxiku ikastolako aurrek. Ikasleek koreografiak, abestiak, antzerkia eta dantzan egin dute. Bihar ere izango da ospakizunik. Egun horretarako prestatutako ekintzak gainera ez dira bakarrik ikastolakoentzat izango. Nahi duen guztiak parte hartu ahal izango du prestatutako ekitaldian. Bi eta 12 urte arteko 150 haur inguruk ikasten dute Erguineko herri eskolan eta larunbateko jaian hainbat musika emanaldi eskaini zizkieten ara hurbildu ziren guztiei. Haur, guraso eta irakasle guztiek parte hartu zuten eskolako jaian. Musika emanaldi hori ez gain, aurrek egindako hainbat lanen erakusketa ere egin zen eskola barruan. Kanpoan ostera, gaztelu puzgarriak, zezen mekanikoa eta tailerrak izan zituzten. Eguerdian karate erakustaldia ere izan zuten eta karatekak bertako ikasle batzuk izan ziren. Urtero antolatzen dute jai hau ikasturte amaieran. Gurasoek hartzen dute egun hau antolatzearen pisua euren gain, baina gogoz egiten duten zerbait omen da eurentzat. Gehien bat uste dugulako gurasoak eta irakasleak nahiko elkartuta egon bigarela gure umiaren hezkuntza hobeto joan daitzelak. Erguin eskolako zuzendaria den Arantxa Mendarozketak adierazi zigunez, jai honekin umeak saritu nahi izaten dituzte urtean egindako lanagatik. Beraz, ikasturteko ardura guztiak alboratu eta guztiek ondo pasatzeko egun bat izaten da. Momentu honetan lanean ari diren hainbat ekintzako erakusketa bat egiten dira gelatan. Eta gero ja helburu horok importantiena ondo pasatzea gaurko eguna, kurtsoa zeharian nahiko lan egin duguta. Ikasturtea amaitzea arden honetan, ondo ospatu zuten bai urte guztiko lana. Ikastetxeetan urte osoan zehar egindako ekitaldi, irtera eta jai batzuk gogora ekarri ditugu gaurko Alabasan saioan. Baina ez dugu saioa agurtu nahi, almenen egindako moda desfiletik pasatu gabe. Ikasbidaiarako dirua biltzea zuten helburu eta baita lortu ere. Gaurko desfilea urtero itzen da, eta da hurrengo urteko ikasbidaiarako diru bat arateko. Eta beste gauza batzun artean desfile bat itzen dugu. Batzuk preparatu, azten nahi bat alako gauzak, eta beste batzu desfila presentau, eta gehienak behin baino goizak itzen dugu desfila.
bagoaz, datorren astera arte.